Kiroletan ez dalen aldia euskalduna garaipen handiak lortzen dituztela geure mugetatik at. Halako barentria bat lortzen azkena, kaiak surfeko zazpiko euskal taldea izan da. Munduko txapeldun bilakatu da Australian, eta gainera, banakare hainbat domina lortu dituzte, zori jonak guztioi. Zurriolako ondartza dute ia-ia bigarren etxe, hemen entrenatu hoi dute, eta izandako arrakasta ikusita toki ona da ez behirik gabe. Xabi, hirugarrenengoz munduko txapelduna, ze maila daukagun hemen, ezta? Bai, maia oso ona. Ia esan guari gara promozioa egiten eta jendea erakartzen eta aktibitatea montatzen eta mundialen gatik ere oso pozik, indako paperaren gatik. Azkeneko lau mundialetan hiru irabazteak ba, jendea pentsa ezak hau ere dela eta baina ez da. Hau zaila da, osea, etortzen gara mentsatzen dugu ordu pila bat eta hau da egun eroko goza bat. Julen, surfa denek dakigu zer dan, baina kayak surf zer da? Ba, surfan antzera, kayak batekin olatuak hartzea eta bertan bat turko egitea eta jiro egitea. Zer ikasi behar dugu hasieran, oinarrizkoa? Oinarrizkoena da, ba, olatu bolkatizunean, ba, eskimota jeitea dela pirak egueltan batea eta gero olatu gehiago hartzeko jarritzeko. Bueno, nik besoan ez da gatola giarrandiriko. Ekin poliki entrenatzen jarriko zaizu beso furtego. Meda, gimnasioa egun berraldago, ba, hemen dena. Noizan bai, bai. Astean bitan hola, korritzo pixka eta gimnasia pixka eta jazta. Zenbat urte azkazu? 16. 16-kin ja dominak irabazten hasi haizu, ja maila handiegia jarri duzu, eh? Urrengotan zeingo duzu? Ba, saiatu berriz irabazten, da alba da bi modalitatetan. Eta disfrutatu ite duzu barruan. Bai, beti. Oso zorrotzaltzea? Nik uste esetz, baina bueno, saiatzen naiz ba, gaur egungo gazteak ba, era ezberdinetakoak dira eta bueno, gauzak erresak dituzte, ba, saiatzen gea ba, hoi erakusten. Gauzak lortu behar diela lan egiten eta hori. Sai honetan denetarik ikasi eta probatu egiten da, duela hiru aste surf egin nuen lehenengoz eta ikuste duzue gaur surf kayak, ikusi zein ondo modatzen naizen. Donostiatik Asier Otegi Euskal Herria zuzenean.